abiatu dira. Hasi da beraz, Eusko Tren Ligaren bigarren edizioa. Lehen kaletik Bizkaia, bigarrenetik Galizia, hirugarrenetik Kantabria, laugarren kaletik Gipuzkoako selekzioa. 20. segundua bete da, eta irtera baliozkoa da. Eta ikusiko dugu, hemengo estropa deremua izetxu honetan nola moldatzen dire. Aizea. Azken denboraldiak eta orain ardura berri bat hartu du. Nesken selekzioarekin hain zuzen Bizkaian iaz Raul Amundarain izan zuten prestatzaile. Eta Arkote zen hartatz nagusia, orain Arkote hor da. Eta Bizkarrezurrean baita ere Kaiku Arraun elkartea. Gipuzkoa eta Galiziaren artean segundu bat, Bizkaia 2 segundora, Kantabria atzerago, 6-8 segundora, une honetan Jose Luis Erkizia. Veteranoa, Laura Ermo dugu, eta Gipuzkoa eta Galiziaren artean espero ziteken bezala burruka Eusko Tren Ligaren bigarren edizio honetan ere baserri. Ikusten da hemen pixka bate orain arte egindako lanak indara, ikusten da Gipuzko aldian Getaria Tolosak lan hona egindula, eta horren ondore hemen ere mantendu nahiko du, naiz eta orain Gipuzkoan ordez. Eta Alba Rosillo patroi laneta. Eta Kantabriaren otzian hortxe da. Irudia jarraitu duzuena. 3 segundo Gipuzkoak Galiziari. Bizkaia 8, Kantabria 15, 500 metro. Balizara hurbildu. Zumaiak hartuko diela Getaria Tolosako neskei eta eusten Gipuzkoarrak. Gipuzkoak 3 segundo Galiziari, Bizkaia 10, Kantabria urrutiago 18. Laura Ramos da gurekin, Kantabriako ordezkaria. Laura, buenas tardes. Debutáis en casa. De momento en cuarto lugar a 20 segundos de Guipúzcoa. Bueno, sabíamos que era difícil, es la primera vez que reman la liga estas chicas y bueno, la última referencia que teníamos era la bandera de la Concha y de esa misma tripulación solo quedan 7 remeras, entonces sabíamos que iba a ser complicado porque todas las rivales tenían experiencia y poco podemos hacer, esperar a ver la mejoría en las próximas regatas y a ver, a representar a Cantabria lo más dignamente posible. Mucha suerte. Gracias. Argi dago debutariarentzat beti koskak nabarmenak direla. Iaz Kataluniako ordezkaritzarekin gertatu zen hori. Eta txalotu egin behar da Kataluniako neskek eginikoa. Baita ere bertatik, federaziotik eginiko alegina. Hasiera espaita erresa eta ausartak izan ziren Kataluniarrak hasiera horretan baserri. Ausartak pentsatu hori, neke bidaiak urruti astebukerero etorri bertzuten bakotxean kilometro pila bat eginda, eta bestetik debutariak, ilusio handia jarri zioten, eta bueno, azkenean denboraldi txukuna egin zuten, gogor egila zen eta urten ezin izan dute errepikatu. Epaimetik hartutako denborak ikusten ari gara eta bien bitartean Bizkaitarren maniobra baserri oso irekia. Hemen datoz orain Kantabriarrak 3. kaletik eta hauek ere nahiko alan jakina. Haizeak Santander aldera bidaltzen ditu, bultzatu egiten ditu eta neurri hartu behar zaio, ezta? Entrenamentua egin behar da eta mutilek negu oso ematen dute entrenatzen eta horre taldelan hori nabarmenagoa da. Hemen bakoitza bere klubean aritu da eta batzuk hilabete bateko entrenamentuarekin, talde lanarekin etorri dira eta hori antzematen da.
Bai, eta gero estropada desberdina da, ez? Ni uste dut lehiako egun hori urduritasuna dago, aldamenean beste batzu dituzu, bakarrik entrenamentuan zabiltzala, oso ondo zabiltza, baina onduan beste batzu jartzizkizutenean, azkenean eguna da, ez? Egun honetan egin berri gauzak, eta denak ondo atera behar dute, eta ikusi dugu, lehenengo kaletikan Bizkaia, hirugarrenetik Kantabriak, baizean eraginez, ziabogetan, zenbat zabaldu dien, eta zenbat metro gehien berri izan duten, da hori dena, segundo mordo bada gehiago, ez? Beraz, Gipuzkoa estropadaren buruan, baina Galizia 2 segundora da orain, hurbildu egin dira maniobra ostean, hemen ari gara maniobrak berriz ere ikusten, eta Jose Luis Zerkizia Baserri bere parada neurtzeko onuarekin ere hortxeari da, datuak hartu nahian. Bai, denak hor nabiltzate, 34, 36 bitarte, ez, ritmo horretan, ez. Vamos, ahí. Y eso es. ¡Ay! Gipuzkoa eta Galiziaren artean da burruka, momentuz 11 bateko abantaila Gipuzkoarrentzat, hortxe da, Gipuzkoarren 11, Galizia 3 segundora, Bizkaia 23, Kantabria 41 bateko atzerapenarekin ora. Va 10 en 2. 34 palada, baina getaria todos. Pasen estropada usted, Venga, escabagea. Ahí va escabagea. Venga, ahí va usted. Zaldalu rentzun duzu une batez. Lau aurretik, ahí va. Lau aurretik, neskak animatuz, Galiziarrak gogotik saiatu dira maniobra ostean, baina berriz ere badirudi Gipuzkoarrak errekuperatu egin direla. Galiziarrak 34 palada, 34 dira, nire ritmoz Gipuzkoarrak eta Galiziarrak berdin, eta Gipuzkoarren alde, poliki, segundo erdi bat, tartea sortzen egia, eta hau luzia txarra dute, haizean auska, eta ja amaierako luzea, baina nekeare gaientzen ari baina nire gehien hori dela, haizea urka daukatela. 4 segundo Gipuzkoa Galiziari, 7 metro, Alizetara iristeko eta amaitzeko. Aiala Uribe Larrea Bizkaitarren patu. Debutariak dira Kantabriarrak, hortxe dira, minutu bateko atzerapenarekin izan daitezke helmugan, baina hori normala da. Gipuzkoak errenta zabaldu du Galiziaren aurretik 6 segundo, Bizkaia 30 segundora hirugarren. Araceli Fernández, Galiziako ordezkaria gurekin da, hau bai urduri orain aginduak eman eta eman. Buenas tardes, Araceli. En el segundo largo, en el largo de vuelta, lo estáis haciendo mejor, pero parece que Guipúzcoa se marcha otra vez, 7 segundos en este momento. Sí, bueno, estoy viendo. Pues nada, hemos tenido un principio de liga no muy bueno, empezamos hoy con 4 lesionadas y bueno, sabíamos que no iba a ser nuestro mejor día, pero bueno, las cosas vienen dadas y no podemos hacer nada. La temporada pasada lo ganasteis todo, la Liga Euskotren, la bandera de San Sebastián por segundo año consecutivo. ¿Objetivos para esta temporada? Bueno, pues más o menos los mismos. Nos gustaría, bueno, es cierto que hay muchos cambios en la trainera, hay 10 bajas y nuevas incorporaciones, otras tantas si acaso. Pero bueno, el año pasado también te recuerdo que empezamos en el Grove perdiendo y luego pues el resultado pues fue bueno, ¿no? El objetivo se sigue manteniendo, ganar la Liga y bueno, la Concha va a estar cada año más peleada porque una cosa es empezar el primer año, que todas estamos, bueno, a ver qué pasa y tal, y dar la sorpresa, y otra es que ya los equipos se están esforzando y van a ir a más, seguro. Gracias. Araceli Fernandezen hitzak, aldaketak bai, baina ontzi sendoa, selekzio bat da, hiruarren elkartean arteko selekzio bat, Galiziarrena, eta badute bai maila, eta pamadeza ikaragarria. Eta irudi bitxia baita ere orain baian, traineruak lanean, eta ferri bat Santandertik irtetzen ari da, eta itxaso zabalaren bila poliki. Ontzi txiki eta hundiak hemen denak elkarrekin. Gipuzkoarrak izango ditugu nagusi 6 segundo Galiziari, Bizkaia 35-era, Kantabria minutu bat eta 8 segundoko atzerapenarekin. Galiziarrak ritmo altxa dute bizkate 2 paladano, baino ez dute lortuko, ez? Gipuzkoarrak 4. kaletik irabaziko dute. Irabazi dute, 11 minutu eta 18 segundo denbora. Oraintxe Galiziarrentzat 6 segundo gehiago. Oraintxe amaitu dute Bizkaitarrek, 35 segundoko atzerapenarekin, eta hemen da
12 minutu. Eta 36 segundutan amaitu dute